Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Euskal City programara. Gaur kontan bi gonbidatu berezi edukiko ditugu, beraiekin hitz egiteko aukera izango dugu eta euskaran pixkat gehiago sakontzeko. Baina lehenago, asmakizun bat. Bi mendiren arteko trumoia zer ote da? Pentsatu eta bukaeran azalduko dizuegu zer den. Disfrutatu programaz. Aritz Jamar eta Jon Mindegia ditugu gaur kontan platoan, atxaldeon biei. Atxaldeon bai. Bueno, plazer bada, zuei hemen edukitzea eta azkenean euskara leku desberdinetatik ekartzea, baina Nafarroatik ibiltzea euskaraz mintzatzen. Eta gaur kontan hasi horretik eskertuko nizueke aurkezpen txiki bat edo egitea zen buruak aurkezteko eta jakiteko norekin gauden gaur kontan. Bueno, ni Jon naiz, Jon Mindegia, Elizondotik nator, baina Iruñean bizi naiz. Astetartez hemenago beti, eta hemen lan egiten dut, eta hemen bizi naiz. Eta zertan egiten duzu lan? Nik lan egiten dut, bizpahiru gauzetan. Egoten naiz normalean, egunerokoan egoten naiz diseinatzaile bezala, produktu diseinatzaile bezala. Diseinatzen ditut aurrendako jolasparkeak, eta beste aldetik ere bai, produktu diseinua da azkenean egiten dira produktu bat diseinatu, ez da behar zerbait konkretuki beti egin ez, eta orduan egiten ditut altzariak ere bai, eta baita adibidez interiorismo arraten dena batzutetan. Eta gero nabil ere bai musika jartzaile bezala, DJ bezala asteburuetan, eta musikari bezala ere bai, rock musikari bezala, gitarra. Orduan talde bat daukazu? Bai. Izena nola du taldeak? Baukat bi talde, bat Kaskezur eta bestea Monte del Oso. Elizondoko Baztango Kaskezur betikoak, hori dela 15 urtetik, eta gero hemen Iruñean daukat beste talde bat. Orduan musika munduan eta sormenaren munduan. Bai, batez ere, sormenaren munduan, gehien bat hori da. Eta zure kasuan, Aritz, konta iguzu? Bueno, ni errunkarikoa naiz, aita daukat, Garaioakoa. Eta, bera bezala, orain bizi naiz Iruñean, naiz eta jatorriak ez ditugu nazten. Eta hori, ni oraintxe bertan ikasten nabil, master bat, baina hala ere, baita ere banago pilota entrenatzaile lanetan, bai Iruñean eta baita Garde herrian, erronkari ondokoan. Eta orduan, pixkat, master hori edo zeren ingurukoa egiten ari zara edo? Nik karrera IBF egin nuen, eta orduan orain masterra eneukan argi nondik jo edo hezkuntza lorrean eneukan noaindik argi hori. Sartu edo ez? Hori. Eta gero, ezagunen nituen master hau egin zutenak, eta hori, lesioen ingurukoa eta rehabilitazioa ditzen den... Rehabilitazioaren. Hori da. Eta hori, nahiko gustora nago, hasi que gustora. Orduan, presentzialki ari zara Iruña aldean egiten masterra edo ez presentzialki eta... Ez presentzialki eta justu asteburu honetan tokatzen zait joatea Aironara. Hilabetean behin joan barra daukatara. Orduan, zu kirolen munduan ibiltzen zara eta kiroletatik aparte bauza afizioren bat edo gustatzen zaizuna... Edo solotu dago kirolarekin zure afizio mundua? Bai, nire afizioak kirola generalean egitea gustoko dut. Kirol lagunitz eta badaude, orduan kirolarekin zerikusia duen oro gustatzen zait egitea, bai mindira joatea, edo zer kirol gustatzen zait. Baita ere, afizio bezala lagunekin egotea, asko maite dut, eta musikarekin zerikusia duten gauzak ere, bai. Txikitan jotzen nuen akordioia, baina, aspaldi utzi nuen. Baina oinik agian berreskuratuko duzu egunen batean edo... Bai, orain dela ez dakit, 3 urte edo saiatu nintzen berreskuratzen, baina... Ez zein erresa, Buruan askotan mantentzen dugu oroitzapen bat eta gero patzen zarenean praktikan ertizua, senitzen egin ongi oroitzen ez, olakoa badaude. Bai.
Zure kasuan musikari erran duzu, eta ze instrumentu jotzen duzu? Gitarra, normalean gitarra beti jotzen dut, eta bestu ere bai, taldeetan hori. Eta gero, klarinetea jotzen dut, baina hori dela handitz urte utzi nuen ere bai. Hori ez duzu lortu talderen batean nola insertatzia edo... Ez dakit zergatik ez dugu inoiz erabili, baina azkenean ez dugu erabili granineterik horreko taldean soinurik sartzeko. Rock taldeak dira, gehien bat nahiko ez experimentala, baina horren hurbil, orduan asotsaren inguruan egiten ditugu gauzak. Osea, gitarra indartsuak eta, Bai, beste mota bateko musika estilua, ez? Oraingoz, egia da sartzen aldela, baina, ez dugula inoiz, ez gara inoiz salatu. Igual orain momentua da. Bai, hori plantatu ez eta, joder. Erreko bai, agian. Bai. Dakitzen bezala, hasiera batean galdera motxatzuk prestatzen ditut zueko beki ezagutzeko, eta zurekin hasiko naiz, Jamar. Seguraski erantzuna badakit, baina mendia edo itsasoa nahiago duzu zure kasuan? Mendia bai, mendia. Azkenean horrezi jaio eta egin naiz eta nahiz eta itsasoan oso gustora nagoen, betianik maite izan dut mendia eta horrekin geratzen naiz. Eta zure zonaldeak ezagututa dela pixkat inguruak, baduzu neguko kirolekiko joera hori edo eskiatzaile edo alakoren bat? Gaztetan ibili nintzen iparra eskian konpetitzen eta hola, baina azkenean pilota mundua eta eskiarekin azkenean asteburutan kointziditen zitzaizkian biek eta orduan aukeratu izan behar nuen, baina azkenean hori txikitan alba da afizio guztiak egin behar dira, baina heltzen denean aukeratzeko ordua hori aukeratu nuen eskupilota eta momentu zen naiz da mutzen. Eta profesionalki ari zara saiakera hortan, edo, agian profesional zabiltza, ez dut hainbeste pilota mundua kontrolatzen oraindik hemen. Pilotari bezala naiz profesionala, afizionatu mailan nabil eta, gustora behintzat, disfrutatzen eta hori. Ez da errexea izan behar, ez? Azkenean pilota mundua gainera orain pixkat fokalizatu dagoela, ez? Telebista dela eta orduan orain badagoela soldata minimo bat edo bizi daitezkela pilotatik, hor kompetentzia ere handituko da, ez? Bai, gero baita ere egin behar da hori bi enpresa pribatuak direla eta hori ikuskizuna bermatu behar dutela bi enpresa hauek eta hori azken finean nahiz eta meritu propioen bidez agian ez duzu debutatzen, guk deitzen digun debut hori profesionalizatera. Haiek aukeratzen dute eta guk beti izan dugu ilusio hori debutatzeko eta hola, baina Beraz hurbil ibiliztara, ez? Ez dakit non dagoen salto hori, baina hori, beti ilusioa izan dugu, baina heldutzen zaren heinean ikuste duzu disfrutatu daitekeela profesional izan gabe. Eta pixkat mundu hortatik tiraka edo soka horri tiraka, badago adin tope bat profesionalizateko esate zula hemendik aurrera ez dut uste edo... Bai, azken aldean ikusten da, agian igual 20 urterekin zarra zarela debutatzeko. Bakarrik ikusi beharra dago azkenengo debutariek zenbat urte dituzten. 18-19 urterekin debutatze dute eta agian 26 urteko bat profesionaloia da, dugu oraingoan. Aintzinean beste modu batez gestionatzen zuten ikuste edo bai merituei ematen zidotela garrantzi gehiago eta aukera bazegoen 26 urteko batek debutatzeko, debutatzen zuen horrek. Orain bai ikusten dutela edo ematen diola garrantzia gaztetasun horri, nahiz eta agian 26 urteko batek nivel gehiagoki. Ikusten dute nola oraindik geratzen zaion hobetzeko tarte hori eta horren alde egiten dute. Azkenean, bizitza gogorra da pilotariarena, kirolariana orokorrean, ez? Gainera azken aldean kirolak badu bere garrantzia, baina ere disfrutatzean ere badago eta edukitzea tarte bat lagunekin egoteko eta kirola egiteko, ez da? Bai. Eta zure kasuan, konta iguzu, zu mendizalia, itxasozalia, gabazalia, zer zara? Ni berez naiz irizalea gehiago.
edo herrizalea. Nahiago ditut horiek zergatik kulturaren gatik batez ere. Niri gehien gustatzen zaidana musika da, sormena, lehen arrandu duzun bezala, eta gauza horiek orokorrean hirietan egoten dira, ez? Maite dut ere bai mendia, igual itsasoa baina pixka bat gehiago, baina bueno, biak ere maite ditut. Mendia maite dut baztanen bizi garelako ere bai, eta bueno, horrek badu adibidez egun hauetan baztan dagoen bezala, ez horren berde eta horren polita, orduan. Pues bai, larunbata goizetan batzutan joten naiz bai buelta bat ematera. Normalean asteburutan izaten ditut, hori, edo kontzertuak edo pintxaldiak edo zerbait, eta, bueno, ez da suertatzen beti ukala denbora joateko mendira, baina, bueno, ez horren mendi garaiak ez da ezer, osea, paseotxoak ematea eta bai, erraten dena txanguak, ez? Bokadillo hartu eta kuadrilla goxo, ez? Eta hondartzara bai, uda bai, gustora joaten naiz, bai. Badago urtaroren bat bereziki gustatzen zaizuna? Uda, uztaila abuztua bai gustatzen zaizkit. Oporrengatik, bai, oporrengatik, besteengatik, ez dakit, bai, gustatzen zaizkit beti. Ez dakit zer, nik jaioa naiz uztailean, beraz igual horregatik ere gai da, ez dakit. Orduan Elizondoko beste inguru hortan eta... Bai, ez dakit zergatik, baina, bueno, eguraldiagatik ere bai, oporrengatik, zuberran bezala, ez dakit. Eguna luziago bai, azkenean, uda baditu bere. Gero, adibidez, igual herrian biltzen da, beti kanpoan dabiltzan jende gehiago, ez dakit, ez... Kuadriak osatu bezala egiten dire, hoi da. Eta, bueno, bai. Eta zure kasuan? Bai, antzeko zerbait ez, uztaila baita ere jaio nintzen, eta nik ere ematen dio garrantzia, igual udari, betianik elkartu garelako erronkarien herrian kuadria osoa. Azkenean neguan, asteburutan eta hola ez ginen guztiok elkartzen, baina gero abuztuan direnez jaiak elkartzen ginen, eta oraindik elkartzen gara kuadria osoa. Eta horregatik, nahiago dut uda, hori, sozialki, azten... Aberasgarria horrelako, ez? Hirian bizitzara orain, herri, txiki edo, txikitxo batekoa zara, baino handitzetan hori ez, ikasketek, lanak, eramaten zaituzte alde batetik bestera. Aukeratu behar, herria edo hiria? Herria, betidanik etxean behintzat entzun dugu hori ez, gure esku dagoela herri horiek biziraute horretan eta betidanik sartu digute bai buruan eta bai bihotzean herri sentimendu hori eta naizta nire ikasketek ez nauten bermatzen igual herri txiki batean bizitzeak saiatuko gara horretan ez, baina oraindik ez dakit, nire burua ez dut oraintxe bertan ikusten herri batean bizitzeko ez dut momentua ikusten oraindik, ikasketen zera horri luzatu nahi dut pixkat oraindik eta lanak ateratzen badiera baita ere pixkat gehiago ikasteko, nik uste nire etorkizuna herri batean kokatzen duela. Tal balin bada erronkarin? Bai. Gustatuko zitzaizun giroagatik eta... Bai, erronkarin ego gara joan gustora egon nintzateke ez, betidanik nire herriak izan dira eta hor jende ezaguna daukat eta hori gustora egongo nintzateke bi herri horietan. Zure kasuan? Bueno, ni ora Iruñen bizi naiz, gustora nago era Iruñen bizitzen. Baina, bueno, bi gauza dauzkat, astetartez ere batzutan joaten naiz Elizondora ensaiatzera eta orduan bietan nago gustora. Iruñean bizitza gustatzen zait, hiria da, baina, bueno, hiri txikia da ere bai. Nik Arrotxapean bizi naiz, herri baten antzekoa da, Arrotxapea, Lezarra eta ez, eta oso gustora bizi naiz. Eta gero Elizondo, hemendik 40 minututara dago, beraz. Segiduan zaude etxean ere, ez? Bai, hori da, eta, bueno, astetartez joaten naiz batzuetan, eta gero asteburutan, bai, bi astebururo dola, hango daude, hasi que bai, biak. Alde hortatik aberatsa da ere, ez? Herriko aukero edukitzea, herria eta hiria aprobetxatzeko ia nahastuta, ez? Eta gurasoen etxe edukitzen eta hola erresago izaten da, ez? Bai, eta... Bai, ez dakit, bai, hori da pixkat, eta, bueno, gero, azkenean baditut bi
lagun mota antzekoak, ez? Hirikoak eta herrikoak eta da pixka bat dena, ez? Haunditza aldatzen da kuadrilla? Estereotipoak Ez, hemen ez dago lako kuadrillarik. Juntatzen zara pues, zure gustuak dituzten pertsona gehiagorekin. Adibidez, musika aldetik ni Iruñean, pues, depende joaten naiz edo Tokilezara, edo Nebulara, edo lako tabernetara, eta horre aurkitzen dituzu musika gustoko duten zure antzeko pertsonak, ez? Eta Elizondon gehiago dira betiko lagunak, ez? Betiko kuadrilla, betiko eta biak ditut maite lagunak lagun bezala gehiago dira herrikoak, ez? Betidanik, ez? Betiko kuadrilla, bai hori da. Eta hau ikusten badute batez ere. Eta gero hirikoak dira pues ezagunak eta lagunak ere bai, baina bai. Ezberdin. Bai. Bidaiatzea gustatzen zaizue? Bai, asko. Eta oraindik ez dut hainbeste bidaiatu nahiko nukena behintzat, eta maite dut hori bai paisai berriak ikusi, bai kultura desberdinak ikusi, bai jana berria probatu eta bai gustoko dut asko. Eta bauzu herrialderen bat burutan errandu dizulako harriakoei edo lagunei, ona joan behar gara egunen batean, antolatu behar dugu zerbait ere? Bai, betidanik, edo beti izan nahi dut, kultura edo zer ikusi horrekin duen herrialde edo zonaldea, betidanik bisitatu nahi nuen Hego Amerika. Osa, berdin zaite ze herrialde, baino txirrinta dukat betidanik. Oso modan dago azken aldian, ez? Bai. Erasmus pila bat egiten dire Hori bai, Hego Amerikara, baino badu zerbait ere, ez? Deitzen dakuna. Zure kasuan, Jon? Bai, bidaiatzea gustoko dut, nik uste kasi denek bezala, baina bueno, bai. Badaude asko ez etze. Ez. Pasabide batzuk hemen ez, bere herrian edarki. Eta bai, eta rekomendagarria nik ikusten du lagunekin joateko adibidez, joan den urtean egon nintzen neska lagunarekin hor Kuban eta joango nintzateke ere bai berriz, beraz oso rekomendagarria. Eta etorkizunera begira, etorkizun hurbilera bauzuela bidaian bat burutan? Bai, Ozeania aldera, baina horren urrun dago eta behar dira egun gehiago, eta baina bai, hori daukat buruan. Hau ditzetan ez da erresa egunak lortzia, ez? Bai, eta batez ere bidaia oso luzea dela eta bertan egotea igual behin egoten zara bizian bakarrik eta hobi da aprobetxatzea, ez, eta denbora izatea horrako 3 aste horako zerbait, ez, gustora eta lasai egoteko eta gauzak ikusteko, ez zera. Badago, komentatu duzu zu herri txikian ibili zarela, zure herriko euskara nola da aurren artean, helduen artean, zer realitate bizi duzu herrian? Ez dakit Nafarroan ematen den hori... Egoera ohiko bat den? Egoera hau, nik uste zuek beste zonalde batetik etortzen zatela, baina nik betidanik hori bizi izan dut, bai jakintza dagoela honi aurra nintzenean, bai genekila guztiek, baina gero... Eskolan ikasizten duten? Bai, hori da. Ama hizkuntza gutxik eduki zuten, baina gero praktikara jartzerako orduan, ohitura falta hori edo ez dakit nola deitu, erderara jotzen genuen guztiok. Gero ja kontzientzia hartzen duzuenean, esfortzu txiki hori egiten duzula euskaraz egiteko, baina hori. Eskolan bizi genuela hori, guztiek jakin, baina erderaz egiten genuen. Eta gero jende helduagoa gutxi dago euskaraz dakina, baina badakigu nortzuk diren eta horiekin saiatzen gara euskaraz egiten. Institutora Iruñara etortzen zarete edo bertan egiten duzu? Ez, Iruñara etorri barra, bai. Eta zuretako horraldaketa egon zen, hizkuntzari dagokionez? Bai, nik uste baietz. Azken finean hori, esaten duana, azkenean euskara jasotzen baduzu bakarrik heziketa moduan edo, eta ez baduzu jartzen praktikan, ez duzu maila hori lortzen, ez? Eta gero bai Iruñan, etxantrean ikasi nuen, jende kontzientzia gehiago edo kontzientzia zeukaten, eta bai euskara landu nuela gehiago, eta nik uste hori hobetu nuela pixkat.
Horren interes berriak sortzen dira, ez? Eta agian ideologikoki ere bai beste lotura batzuk egite dituzu eta beste lagun batzuk eta horrela harremanak aldatzen dira, ez? Bai, hala da, azkenean baita ere, ez dakit, nik betianik pentsatut, igual harremana, euskal harremana bat zerotik hasten duzunean, lehen daiziko hitz euskaraz egiten baduzu, arrezagoa da. Azkenean, aintzineko harreman bat baldin badukazu eta erderaz sortu dena aldatze hori zailagoa da. Eta orduan hori, txantreare iritsi nintzenean, nik hori euskaraz aritu nahi nuen eta haiek halbidetu ziaten hori egitea. Zure kasu nola bizitu duzu euskararen joera edo zure kuadrilan eta nola ikusi duzu? Bueno, nire kuadrilan beti hitzein izan dugu euskaraz eta baita erderaz ere bai. Noiz behinka Elizondon gehiago hitz egiten da igual gaztelaniaz, beste herrietan baino gehiago nik uste ez, baztanen. Nik uste handiagoa delako ere bai. Eta bueno, bietan hitzen dugu, baina euskaraz pixka bat gehiago nik uste. Gero Iruñean zailago izaten da beti, ez? Nik uste lan munduan eta horrela badira momentuak eta horrela, baina normalean ez dakit oso polarizatua dago euskararen asuntoa Iruñean, ez? Badago horrelako marra bat, ez? Bai, badago marra bat. Hala ere, galdea pixka konprometitu ingo izu, zonaldekoa garenez, ez duzu sentsazioa agian nerea bakarri da, ez? Baina bastandarrok ez denek, baina hunditzek bastandik atrazien badugula kriston joera euskara defendatzeko. Bai, eta barrean gutxiago, bai. Eta gero herria, ez garela hain, zait, Bai, egia da. hain zorrotzak hizkuntzarekin, ez? Bai, nik uste baietz. Nik uste, erosoago dela ez horren beste arazo izatea eta barrez, baina, bai, kanpoan defendatzen dugu gehiago, Iruñean nik handitzetan defendatzen dut, ere bai, eta baliteke Elizondon gutxiago hitz egitea. Elizondon, ez dakit, normalean, horrelako ambiente batean, lagun artean eta barrez, pasame esto, no sé qué, eta horrelako gauzak, ez? Bai, ditugu muletilla adibidez, Gipuzkoan ez da pasatzen, nik uste Gipuzkoan herrietan gehien bat euskaraz hitz egiten dela eta naturaltasun osoz, ez? Eta baita Baztango herri txikietan, bai, nik uste... Herrian arabera ere, ez, handitzetan eragiten du. Euskal literatura konsumitzen duzue? Azken aldi honetan, ez. Eta literatura orokorrean? Azkena irakurri dutena orokorrean, badauzkat euskaraz eta erderaz, bietan dugu. Baita inglesez da, baina ez ditut inoiz lortu ongi irakurtzea. Euskaraz irakurri nuen azkeneko liburua, izan zen Asier Larretxearen liburua. Bai? Eta... Larremotxean? Edo bigarren aterazuna? Bai, larremotzetik da, ez? Larremotzetik, bai. Uste, hilko nago, Asierrek. Kuadriako duzu. Ez, baina betiko laguna, bai. Eta maneukan Bukowskiren olerki liburu bat ere bai, euskaraz zena, itzulia. Eta baina orain irakurtzen ari naiz, Vernon Subutex izeneko liburu bat eta hori gaztelaniaz da. Ez dago euskarako itzulpenerik. Aprobetxatuz Asier, herrikoa dugula ingurukoa, pixat biografia moduko bat egin zuen, ez? Irakurria zuen handako. Eta, testimonio nahiko latzak idazten ditu bere liburu hortan. Beti da super emozionala Asier, ez? Eta zuk jaso zenunean, azkenean Baztango herri txiki bateko historia, familia bateko gora berak. Eta azkenean familia pixkat ezaguna, ez? Baztanen denak ezagutzen gara arteko modu batean. Nola jasotzen duzu olako liburu bat? Nola izan zen zure sensazioa? Neri horrelako gauzak betetzen hautez, eta zuk ere bai musikari bezala, adibidez hitzetan, nik nire taldetan nire gauzak ere bai, nire gauzei buruz idazten dut, ez? Ez naiz Asier bezain erdi... Poetikoa, ez? Ez da poetiko, ez da horren idazle ona, eta berak badaki nola eragin emozio eta sensazioiek, eta aldi berean, nik nola berak ezagutzen duten, badaki nolakoa den eta badakit horrela hor erreflejatua dagoela bera. Ez horrelako idazkietan eta horrelako bai. Gainera supernaturala da, baditu bere hiztegi horrelako
niretako batzuetan hitzak, Korapilatsua, bai, ez? horreko zerbait, eta baina aldi berean oso naturala da bere idazkera, nik uste. Zure kasuan aritz, badagoela liburun bat bereziki markatu datzun edo errandu zura, ostras? Ba, nik etxan baitu dut liburu dezente irakurtzeke, eta gehienak hori euskeraz, baina betianik hori gustatu izan zaizkit liburuak edo baino jartzen naizenean kostatzen zaite hori erritmo hartzea edo hori eta jarraikortasuna. Eta bai, asko gustatu zitzaidan batxilergoan irakurri izan behar genuen, baina Soinu Jolaren semea, nahiz eta luzea izan zen, gustora irakurri nuen, baina bueno. Orain pelikula ikustera joango zara? Joan marko dut, bai. Bai, ez konparaketa egitera, bertzen bat horitzen zaren. Euskal zinea segitzen duzu zerbait ere? Egia esateko zinea gutxi ez dut ikusi horrela azkeneko aldean. Azkenekoa izan zen, famatu izan zen pelikula hau. Handia? Handia, bai. Eta gero ikusi nahi izan dut Oreina, baina ez dut ikusi. Eta ez dut gehiago ikusi. Zure kasuan badagoela euskal pelikularen bat azken aldian ikusi duzuna eta... Ba hori, aspaldi ez du gala zinema zapaltzen edo, baina, bueno, telebistan jartzen badute noizean behin, bai gustuko dugula ikustea, baina euskal filma badira, gustora. Musika aipatu dugu pixka, taldea dituzula, zu ere Korgioiarekin ibiltzen zinela, eta zein da zure musika estilo gustokoena, ze musika entzuten duzu? Bueno, depende eguneko ze ordutan zauden, ez? Igual esnatzen naizenean nahiago dut musika lasaiago bat, edo ez dakit oraintxe berte Silvio Rodríguez edo Izaro edo lako kantautorea gustatzen zaizkit, baina gero ez dakite eska edo ez dakite erritmoa duten abestiak bai gustoko ditu dela. Eta euskal taldeen artean bat aukeratzekotan zein aukeratuko zenuke? Aldera zaila da, baina... Ba ez dakit, oraintxe bote prontoan Berri Txarrak adibidez edo ez dakit. Zure kasuan? Ni musika asko entzuten dut, egunero nago musikarekin gainean. Eta gehien gustatzen zaidan musika mota rock musika da, gitarrekin egina dagoen musika batez ere, gitarra, bateria eta basuarekin. Eta gehien gustatzen zaidan musika da, ez dakit, 80. hamarkadako rock musika. Gehien badira talde batzuk hortik Sonic Youth, Pixies bezalakoak, amerikarrak denak. Eta badago hemen Euskal Herrian olako estena txiki bat, horrelako taldeekin eta euskaraz direnak borrokan adibidez berakoak oso onak direla. Azken aldeetan maiz zantzun dut asko, mize idazten dena. Larun batean egon zen Elizondoko Gaztetxea jotzen, Biren Arbaizaren taldea. Eta, zizuritu zizun? Joan berri izan nintzen, bosgarren kantuan, ginolako saran gaualdian pintxaldi bat, baina, ikusi nituen bost kantuak bikainak, eta soinua bikaina eta dena, eta oso ongi. Eta musikai hartzaile bezala ibiltzen zarenean, nola egiten duzu aukerak eta zeren arabera funtzionatzen duzu? Beti joaten naiz lagun batekin, tirri eta teri bezala, eta egiten duguna da ez dakit nola definitu, pixka bat denetarik. Musika balkanikoa, ez duguna jartzen da musika orain entzuten den musika komertziala. Ez horretarako badaude beste tabernak, beste irratiak eta egun guztia hori musika baino gehiago industria antzeko bat da, ez? Eta orduan guk egiten duguna da, saiatzen garena da jendeari barruan zerbait egiten, ez? Baina bai gusto daudelako dantzatzen, erdimozkorrak erdibestan hor eta bar, ez? Eta orduan, eta musika aukerak eta berokeri bat, ez dakit. Egunen batean jartzate biek sofan eta hasten zarete ideia Ez, gehien bat ezaten da bakoitzak bere etxean bilatzen ditugu kantuak eta gero probatzen ditugu hor bertan, gauden lekuan. Eta orduan, utzi kantua probatzen, aderena bota. Eta bate jartzen du jarraian jartzen ditugu bat eta beste, eta orduan hori, zerra marroen, galdu naiz. Bai, ari zarenean kantagi hartzen eta nola egiten duzuen? Bai, hori, horren arabera aukeratzen duzu zein funtzionatzen duen eta zeinek ez? Bai.
Eta gero bilatzen dugu batzuetan sorpresa puntu bat edo jarraipen puntu bat, ez? Adibidez, ari gara jartzen Chuck Berry dela 50. Hamarkadako musikari bat, horren rock and roll kantu bat, eta horren arabera jartzen dugu kortaturen mierda de ciudad, ez? Eta ez ditu gitarrak eta hori. Eta hori eta gero jartzen dugu, ez dakit, musika telexel baten sarrera, ez dakit, eta gero hori eta gero musikal bakanikoa, eta beti izaten da. Hola, nasketa gustatzen Bai, zaizu, ez? zergatik, ez gaudelako atxalde pasa, gaude goizeko ordubia, goizeko 3ak, jendea dago dantzan atope eta horregatik egiten dugu olare bai. Aprobetxatzen alda, ez? Momentu Bai, horiek eta experimentatzeko. aprobetxatzen alda, eta nik uste jendeari gustatzen zaio olare bai, horrelako jaleo antzeko bat egitea. Aipatu duzulen letrak egiten dituzula zure taldearen dako. Bai. Zeintzuk izaten dira zure gaiak edo zerei buruz gustatzen zaizu idaztea? Gehien bat izaten dira, ez dut gaiik bilatzen, egiten dutena da gitarrarekin kantu egin, behin kantua izan ta inglesez egin horren gainean, rollo, eta hor, melodia bat harrapatu, eta melodia egin eta gero, suertatzen dira batzutan hitzak. Orduan, azkeneko hitza, adibidez, azkeneko diskoan egin joan kantu bat izena zuena Lore Sorta, eta hasten zen han herrian ezagutarazio omen dute. Eta izan zen melodiakin enkajatzen zuelako, eta horren arabera egin nuen letra. Orduan batzutan ere bai, musika ematen zaitu hitz batera fonetikoki edo Bai, daudelako. eta horren arabera lantzen dute historia. Adibidez hori izan zen 3 parrafo, eta lehenengoa zen han herrian komentatu dute aur bat jaio dela, bigarrena han herrian komentatu dute nik maite zaitu dela, eta hirugarrena herrian komentatu dute norbait hil dela. Eta hori da herriko historiak, ez? Herriko bizi ziklo guzti bat, kantu batean, sartua. Eta hori da. Askotan musika pixka gogorragoa edo rockeroagoa denean, ze puntuteraino letra gelditzen da bigarren plano batean? Eske hori da, batzutan gelditzen da bigarren plano sensazioa batean. izuk ere bai? Bai, beti gelditzen da zertaz. Letra igual ez da garrantzitsuena, kasu horretan. Hitzak igual bai, hitza konkretuki, ze hitz esaten dituzun, eta adibidez erraten alduzu, ez da beti horrela, ez? Rock gogorra baldin bada, ez? Gogorra, benetan gogorra. Zuk erraten baduzu violentzia edo aizkora edo odola, ez? Baina ez duzu errean behar ez dakit. Bueno, gure kasuan kantu hori nahiko iluna eta lorea sartu dugu, baina kontrapuntu bezala, ez? Bai. Lore irun bat bezala bai hori da. Horrekin jostatzea. Eta, baina, bueno, normalean, bai, nik uste gogorra denean egiten dira, erabiltzen da gehien bat hitzaren indar hori, ez? Ze soinu duen. Aipatu duzu, bueno, kirol mundua pixkat ezagutzen duzula, eta kirol munduan presentzia euskararena zenbatekoa da? Ez dakit, zenbat jarriko nuken. Aukera duzu euskaraz bizitzeko egunerokotasunean? Nire kirol munduan saiatzen naiz. Adibidez, bai entrenatzen dituan aurrekin euskara saiatzen naizela, hori, behintzat dakitenekin ahalegintzen naiz. Gero kasuak baude, igual taldetxo batean batek euskaraz ez badaki horrek mugatzen nahuela, ez? Eta gero, ez dakite, pilota partioetan edo horrela, salageletan edo beste pilotaria ezaguna baldin bada edo ez dakite nongoa den baita ere... Horrek ere mugatzen du, ez? Ez, esaten digu hori euskaraz dakin edo ez, Errioxako batekin ezingo duzu euskaraz egin, ez? Ni saiatzen naiz beti ez dakit, mentean daukat hori euskaraz albadute egingo duala. Eta hori, besteak, beste aldean dagoenak jakin dezala hori. Eta kuriositate bat, pilota munduko irakasle zarenez edo entrenatzaile, neskak zer moduz? Neskak hurbiltzen ari dira pilotara, nola ikusten duzu aldaketa hori? Bai, nik uste orain dela 2-3 urte egon zela buma, eta adibidez aurreko asteburuan eduki genuen pilota txapelketa bat, eta 4 maila, eta 2 gizonezkoak eta 2 emakumezkoak. Orduan ikusten da, bai gorakadi joala emakume pilotariaren forma hori eta txapelketak geroz eta gehiago daudela,
Ez dakit, ojala, heltzea profesional maila horretara eta berdintzea maila horietan. Eta adibidez, nire kasuan, entrenatzen ditudan aurretatik, minoria txikia da emakumea, baina, hor baude, adibidez, hoberen ama ditugu 3 neska aritzen direnak, maila nahiko altukoak, eta gero garden beste 3 ditugu. Orduan ikusten da, ez? Badagola... Bai, ea hortik gehiago ateratzen diren. Zure kasuan aurparkeak eta aipatu dituzu. Bai. Eta gaur egun hainbeste pedagogia aldaketekin, plastikoak kendu behar direla hori negurra sartu hori ez da izan, badakizu zu jakiko zunik baino, Zeintzu dire zure prioritateak parkeak egiteko orduan? Prioritate handiena da jokua ez kondizionatua izatea, librea izatea. Aurrak aukeratzea zein bide jarraitu nahi duen edo ez nahi duen erabili parke hori nahi duen bezala, ez? Orduan egiten ditugu azken aldi honetan ez ditugu horren beste txirrista eta zubi eta horrelako gauzak egiten, batez ere egiten ditugu soka parkeak eta soka parkeak piramide horiekin bai, hori da, adibidez, piramideak ere bai, baina azken honetan egiten ditugu esfera antzeko batzuk. Hemen badago baten Bai, hori da. Zuena da? Bai, diseinatu. Fikatzen normalean parketa, bainik ere badut. Eta hori da gure erdian dagoena, bola hori. Eta nahi duguna da, aurrak aukeratzea zer nahi duen egin, ez? Eta horrela, suposatzen da, etorkizunerako landuko duela bere autonomia, bere pentsatzeko era, ez? Pentsamentu kritiko bat edo hori da saiatzen garen egiten, ez? Eta batez ere ez baldintzatu sexuaren arabera edo eta fisikoaren arabera edo eritasunen arabera, ez? Baliteke itxuak izatea edo gorrak edo, ez? Da, alik edo zabalen izatea zentzu horretan ere. Hori da. Eta guzti horren barruan, batez ere, segurtasuna. Plastikoak oraindik lurrean jartzen dituzue, pila bat erretzen zuten horietakoa, orain badaude holakoak edo... Bai, jartzen, orain ez da baldaso modukoa, suelo continuo, horrela ditzen zaio, suelo continuo. Eta hori bai berdina da, baina ez da baldaso antzekoa, ez da koloretsua eta bar. Niri ez zaizu bera gustatzen, batez ere baldintzatzen duelakoz parke guztiaren prezioa, ez? Eta da horren garestia lurrean jartzen duguna parkea bezala, ez? Orduan, adibidez, Europan zehar, batez ere Europako iparraldean, Alemanian eta Norvegia eta Danimarkan eta horrelako esperientzia pilo bat, parkekin eta bar. Eta bertan dire joku libreak esaten duguna, eta batez ere edo jartzen dute edo ez dakit nola erraten den euskaraz, korteza de... Bai, zuhaitzaren azala bezala. Baina ez da zuhaitza, ez dakit kortxo antzeko bat da, edo eta legarrare bai batzutan. Eta kontratazio hauek egite dituzunean taula, euskaraz posible da lan hori aurrera eramatea edo... Udaletxearen arabera, beti da udaletxeekin. Zetaz kontratazio hauek beti da udaletxeekin. Iruñean badira, Iruñean bai egiten euskaraz egiten duzu, Gipuzkoan batez ere euskaraz dira, denak euskaraz. Batzuetan nik egiten dut itzultzaile bezala, lanean. Baina hortik aparte, Nafarroa aldean, Sakan aldean bai egiten da euskaraz, pila bat, eta hortik beti gutxiago. Ametxo bat etorkizunera begira euskararekiko, kulturarekiko edo pixka zuen munduarekiko zein izango zen? Ez dakit, horretxe bertan ez zaitu guritzen, baina hori, nire igual amets pertsonala bintzat, egunerakotasunean ez izatea kontzientzia hori euskaraz egin behar duela bizik eta guztiekin. Modu naturalian edo? Hori, eta ez izatea igual presio hori euskaraz egin behar dugu, ez? Modu naturalen eta guztion artean. Zure kasuan, Jon? Bai, gutxi gara berdin, ez? Baina batez ere euskara ez dakit,
batzuk ulertzen ez dutenean jartzen dira hola nahiko ala defensiba bezala, ez? Eta hori ez pasatzea, ez? Naturaltasunen sartzea, batez ere nik beti jartzen dut San Ferminetan pasatzen dena, ez? Ez dut ulertzen zergaitik eduki beharra dugun oraindik euskara zonalde bat. Eta dena ez den euskara zonalde bat. Eta ez dakit, beti jartzen dute, talde bezala edo DJ bezala batzuetan, beti euskarako zonaldean, ez? Eta ez dugu ulertzen zergatik. Gu euskal talde bezala ezin dugu Foruen plazan edo Gazteluko plazan, ez? Jo. Ez da ez dugula jotzen ez? Baina aldi berean da segmentazio bat, ez? Antropologia esperimentu bat bezala, ez? Eta hori ez dut ulertzen zergatik pasatzen den Iruñan oraindik. Ea hori era aldatzen joaten den, eta dagoeneko iritsi gara gure elkarrizketaren bukaerara. Beraz, besterik gabe erran plazar bat izan dela zuekin egotea, pila bat ikasi dugu, gauz ezberdinen inguruan gainera, eta jarraitu guri euskaraz mintzatzen eta euskaraz gozatzen. Ikusiko gara, beste bat arte. Aio! Ongi pasalduzue gaurko programan, guk ederki pasadugu gaurko gonbidatuekin ere. Eta orain, asmakizunera joango gara berriz ere. Zer da, bi mendien arteko trumoia? Puzkerra, alaxe da, puzkerra da. Eta badakizue, lotxa sentitu da ere, bota puzkerra lasai, barrenak ustutzea beti delako ona. Disfrutatu eta laizzer arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.